Nekazaritzaren arloan, Europan egiten diren arauak gero eta zorrotzagoak dira. Bai nekazaritza metodoei dagokionez, bai eta erabiltzen diren produktu eta sortzen diren hondakinei dagokienez. Horretara egokitzeko, nekazaritzak gero eta garbiagoa izan behar du. Helburu horiek lortzeko, Nafarroako Unibertsitate Publikoan hainbat ikerketa egiten ari dira. Guk Iruñera jo dugu horren bila. Hurrengo erreportajean, unibertsitatean egiten ari diren ikerketa horietako 4 jaso ditugu. Nekazaritzan, ia ezinbestekoa den zerbait baldin badago, hori lurra da. Ia ezinbestekoa esan dugu, zenbait berotegitan hidroponia teknikak erabiltzen direlako. Kasu horietan, landareak lurri gabe hazten dira, ongarriak dituen likidoarekin bakarrik. Dena den, normalean sustraiak ez dituzte uretan edukitzen, eta lurraren ordezko sustratu bat jartzen da. Gaur egun gehien erabiltzen diren sustratuak perlita eta harrizuntza dira. Biak ez organikoak dira, eta badituzte ezaugarri egokiak landaketa hidroponikoetan erabiltzeko. Baina ingurumen arazoak ere sortzen dituzte. Horregatik, sustratu ez organiko horien ordez, egurzuntza egokia ote den ari dira ikertzen Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Gehien erabiltzen diren sustratuak inerteak dira. Alde batetik perlita eta baita ere lana de roka. Eraikuntzan erabiltzen dira zer hauek, sustratu hauek, eta daukaten arazoa da ez dela deskonposagarria. Beraz, inguru giroarekin arazo bat sortzen dute, ez bai da deskonposatzen, eta nahi ez lehenago edo beranduago zabortegi batean amaitu behar dute. Zuntzarekin berriz, planteatzen den innovazio honekin, dagoen abantaila bada, hain zuzen ere hori, deskonposagarria dela, eta behin, erabili ondoren, sortzen den hondakina, lurrean inkorporatu daiteke zimaurra izango balitz bezala, beste ongarri bat izango balitz bezala. Hazkuntza hidroponikoan bestelako sustratu organikoak ere erabili izan dira. Gehienak fruituen azalak, baina homogeneizazio eta estandarizazio arazoak sortzen dituzte. Kokoaren zuntza da gehien erabili izan dena. Kokoaren kasuan, beste tropiko zonaldetan sortzen den hondakin bat da, eta garraiatu egin behar da onaino, eta gero duen ezabantaila baita ere bada oso aldakorra dela. Eta leku batetik bestera, gazitasun kopurua zeharo diferentea dauka, oso aldakorrak dira eta lote batetik bestera ezaugarriak oso diferenteak. Eta horrek zailtzen du asko bere erabilera hidroponian. Lehen gai gisa zurgintzako hondakinak erabiltzen dituzte. Eta homogeneizatu ondoren aztertzen dute sustratu horretan landareak zenbat hazten diren, zer ezaugarri fisiko-kimiko dituen sustratuak, eta landareekin elkarrekintzarik baote duen. Baina sustratuak sustratu, landareek behar adina elikagai jaso behar dute egoki hazteko, eta horregatik erabiltzen dira ongarriak. Ongarrien osagaien artean, nitrogenoak garrantzia handia dauka. El nitrógeno es un componente esencial de los organismos vivos y obviamente nitrogenoa ezinbesteko osagaia da bizidunetan, eta guretzat landareak dira iturria. Dena den, gehiegizko nitrogenoa kaltegarria izan daiteke. Esaterako uretan alga gehiegi sortzen dira, edo atmosferara nitrogeno oxidoak isurtzen dira. Edo baita ere, barazkien hostoetan asko pilatzen bada, osasunean kalte egin diezaguke. Si el nitrógeno se acumula en hortalizas de hojas, puede causar problemas de salud humana. Hori kontuan izan da, Cesar Arreseren taldean landareek nitrogenoa nola eta zenbat finkatzen duten ikertzen dute. Eta finkatze horretan, urak, klimak edo bestelako faktoreek zer eragin duten ere bai. Landareek inguruko aldaketei erantzuten diete. Horregatik, nitrogeno neurketa ezin dugu egin ingurune ezin hobe batean. Tokian tokiko ezaugarri edafo klimatikoak izan behar ditugu kontuan. Guk esaterako ezin dugu lan egin Europako iparraldean garatutako ereduekin, gure inguruko kondizioetara egokitu behar ditugu ereduak. Esos modelos que tenemos a las condiciones particulares de nuestro entorno. Zenbat eta gehiago doitu landarei ongarritan eman behar zaien nitrogenoa, orduan eta soberakin gutxiago geratuko da lurrean, eta ingurumen eragina txikiagoa izango da. Landareek jasaten dituzten erasoak dira hazkuntza baldintzatzen duten beste faktoreetako bat. Erasotzaileak intsektuak direnean, intsektizidak erabiltzen dira aurre egiteko, eta intsektizidek ere ingurumen arazoak eragiten dituzte. Primitibo Caballeroren taldean ikertzen dituzte intsektizidak. Zehatzago esan da,
biointsektizidak. Biointsektizida edo intsektizida mikrobiano baten eta intsektizida kimiko baten arteko desberdintasun nagusia gai aktiboan dago. Intsektizida kimikoan gai aktiboa molekula kimikoa da. Biointsektizidan berriz, intsektuaren mikroorganismo patogeno bat edo eratorriren bat, esaterako bakterio batek ekoitzitako proteina. Laborantzan kalteak egiten dituzten intsektuei aurre egiteko, intsektuen beren gaixotasunak erabiltzen dituzte. Horretarako, unibertsitatean intsektuak hazten dituzte, arrautzak direnetik, helduak diren arte. Astean behin, jatekoa emanez. Ikerketan behar dituzten aleak, unibertsitate ondoan dagoen Agrobioteknologia Institutura eramaten dituzte. Han, intsektuei gaixotasunak eragiten dizkieten mikroorganismoak identifikatzen dituzte. Eta jarraian, mikroorganismo horiek biointsektizidak sortzeko egokiak ote diren aztertzen dute. Alden guztietan, hemengo intsektuek naturalki dituzten gaixotasunak erabiltzen dituzte. Egokiena da alden guztietan mikroorganismo autoktonoak erabiltzea eta intsektizida ahalmen handiena dutenak aukeratzea. Baina beti ez da posible. Orduan, beste nonbaitetik ekarri behar dira mikroorganismoak. Eta halakoetan, aurrez ziurtatu beharko da, ez dutela ingurumen eragin negatibo handirik eragingo erabiliko diren eskualdean. Azkenik, laboreetan eragina izan dezakeen laugarren faktore bat ere ikertzen dute Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Dibertsitate genetikoa. Tokian tokiko barietateak galtzen ari direla ikusi dute, eta galerari aurre egiteko germoplasma bankua eratu dute. Germoplasma banku bat da espezie edo galtzeko zorian dauden espezieak gordetzeko dagoen leku bat. Genea gordetzea ongi dago eta posible da, baina genen kombinazioa gorde ahal izateko landare osoak gordetzea behar izaten da. Galtzeko zorian dauden zuhaitz barietateak gordetzea, aberastasuna gordetzea da. Izan ere, tokian tokiko barietate asko, kondizio berezietan hazteko egokituta daude, edo gaiz jakinekiko erresistentziak izaten dituzte. Eta beraz, tratamentu gutxiago behar dute hazkuntzan zehar. Azken hamarkadetako eredu ekonomikoaren helburua, ekoizpena ahalik eta gehien handitzea izan denez, gero eta fruitu barietate gutxiago landatu izan da mundu osoan. Ondorioz, dibertsitate genetikoa asko murriztu da. Guztiok, esaten dugu, gaur egungo tomateak ez dira lehen bezalakoak, ezta? Eta zergatik, batez ere bultzatu dugulako ekoizpen handia ematen dituzten tomateek. Baina nahi baldin badugu zapore handio duen tomateak non bilatu behar dugu lehen zegoen tomatetan sagarrekin edo mahastiekin edo zen laborekin gauza bera gertatzen da. Galdu dugu variabilitate asko etekin handio ateatzeko nahian. Ikerketa talde hau zuhaitzetan da aditua, frutarboletan. Zehazki, gereziondoak, mahatxondoak, olibondoak eta sagarrondoak gordetzen dituzte germoplasma bankuan. Baina gordetzeaz gain, ikertu ere egiten dute. Barietate horiek izan ditzaketen ezaugarri interesgarriak identifikatzeko eta hobekuntza planak abiarazteko.